Guk esperimentu bat egingo dugu. Arrautza magikoa, materiala. 2 arrautza. Kristalezko bote bat, plastikozko bote bat, ura, hatxa asko. Nola egin? Lehenengo 2 bote bete urez. Bota arrautza. Ondoren, beste bote batean bota hatxa asko. Azkenik, bota arrautza, hipotesiak. Arrautza flotatuko dela uste du. Arrautza lehortuko dela uste du. Arrautza itoko dela uste du. Ikusi! Oso ondo, txalo bero bat, ondo. Guk esperimentua bat egingo dugu. Globo magikoa. Materiala. Plastikozko botila txiki. Enbutu. Globo. Bikarbonatoa. Ozpina. Nola egin? Lehenengo hartu botila txiki eta bete ozpiniz. Gero, bikarbonato, bota globoa. Azkenik, globoa botilan jarri. Hipotesia. Globoa puztuko dela uste dut. Globoa ez dela lehertuko uste dut. Globoa lehertuko dela uste dut.
materiala. Margo marroiak, egunkaria, kartoi handia, zinta karozeraz, eta plastikozko Coca-Cola botila. Nola egin? Lehenengo hartu kartoi handia eta egunkaria. Gero, hori moratzea. Jarri kartoian eta itxasi zinta karozeraz. Ondoren, hartu plastikozko Coca-Cola botila eta jarri sumendian. Jarri egunkaria sumendian. Azkenik, margotu marroia sumendian. Oso polita. Ederra, ederra. Gutxi fantástica. Ánimo. Eutsi goiari. Gora, gora, gure talde. Gora, gora, gure talde.
Ondo Iker, ondo Iban. Materialak laba egiteko. Opina. Koilara. Margo laranja. Bikarbonatua. Nola egin? Lehenengo, bota. Ospina. Eta lontzian. Gero, bota. Margo laranja. Eta hasi. Azkenik, bota bikarbonatu. Hipotesia. Sumendia lehortuko dela uste dut. Laba aterako dela uste dut. Laba itxasiko dela uste dut.